Bueno, egunon guztioi eta ongi etorri plaza hutsa honetara. Hasteko eta behin ohar batzuk parte hartzeari dagokionez, gure espektatibak eta gainditu dira eta berez espazio fisiko hau zegoen prestatuta 200 lagunentzat eta izena ematea izan da 275-tik gorakoa. Dena zihoan espero bezala, atxeman matantzazen bideoa publikatu genuen arte, eta hortik aurrera izen ematea disparatu zen esponentzialki. Orduan, hori ez genuen espero, baina, bueno, zoriontzekoa da, ez? Kostatzen da olako espazio kolektiboetan eta jendea biltzea, eta, bueno, arazo guztiak horrelako badira, ongi etorriak, ez? Bigarren oharra da, gaur plaza hutsa honetan, gaudela ego eta ipar aldi berean, edo konektatuta. Baionan daude iparraldeko lagunak, Eusko Ikaskuntzaren egoitzan, eta beraiek ikusten gaituzte gu. Guk beraiek ez ditugu ikusiko, baina beraiek ikusi eta entzuten gaituzte, beraz, agur bat iparraldeko lagunei, eta gero uste dut, bigarren azkenengo zatian ez direla egongo, ze bakizue nola ordutegiak ez diren berdinak, hauek bazkaltzera joango dira, eta ez dira egongo bigarren zatian, baina bueno, gurekin daudela. Eta hirugarren oharra, parkamenak eskatzea, hasiera baten plaza hutsa hau azaroaren 3an zen egitekoa, baina jende asko zuzendu zitzaigun, esanez, justu zubia zela eta kanpora zihoala eta penaz, eneko lukela parte hartuta bar eta azken momentuan erabaki genuen data aldatzea ez da oso txukuna eta jende batek ere bere kesa adierazi du, ez? Horregaitik. Baina, hori, parkamenak eskatu eta hurrengo datan prebizio gehiagorekin jokatuko dugula. Eta besteri gabe, emango diogu hasiera gaurko plaza hutsa tailerari. Batzuk igual, segurazki, orain dela urte bete hemen egongo zinaten egin genuen herrigintza tailerrean. Eta orain dela, funtzionatzen badu. Justu orain dela urte bete, hemen batu ginen Durangon eta esan genuen amaieran han jarri genuen pixkate mugarri horrek edo forma bat hartuko lukela datozen urte hilabeteetan eta pixkate herrigintzaren ildo honek abia puntu bat edo izango zuela eta forma zehatz bat hartuko lukela, ez? Ez du funtzionatzen zerak? Baina arduz geroztik, bide bat egin da, eta forma zehatz horrek edo izena hartu du, ez? Eta izen hori da, plaza hutsa, ez? Zer da plaza hutsa? Plaza hutsa funtzean da, ezkerreko independentismoaren espazio kolektibo bat, herrigintzaz, gogoeta egin, eta ekintzaietza, edo ekintzaietasuna, sustatzeko, ez? Ez da espazio bakarra, ez da ezkerreko independentismoaren espazio bakarra gogoeta estrategikoa eta garatzeko, ez? Ezkerreko independentismoa fase politiko honetan gauza asko pentsatu behar ditu, gauza asko sortu behar du, eta espazio ezberdinak ari dira antolatzen eta antolatuko dira datozen hilabetetan, ez? Baina hau bada, herrigintzari edo zuzendutako espazio bat, hori, esan dako, ez? Herrigintzaz ezkerreko independentismoak egin behar duen gogo eta estrategikoa egiteko, eta egin behar duen ekarpena, herrigintzan egin behar duen ekarpena pentsatu eta gauzatzeko, ez? Horretarako trebatzeko, alduntzeko, eta ekintzaietasuna sustatzeko. Bi espazio mota edo izango ditu plaza hutsak, hemendik aurrera, bat, virtuala edo webunea, plazahutsa.eus webunea, gune horretan nolabait egingo da bere dinamikaren jarraipena, eta hor aurkituko dituzu lantzen ari diren ekimen nagusien inguruko informazio guztia, eta izango du baita ere, hau da, iazko tailerrean atala genuen argazkia, eta izango du baita ere espazio fisikoak izango ditu, ez? Bat,
plaza hutsa tailerra dituguna, hau berau, asmoa da urtero biltzea plaza hau, ba, gutxi asko data hauetan, eta balioko du ba, urteko perspektiban ezkerreko independentismoak herrigintzan antzematen dituen erronken inguruan aritzeko, eta erronka horien inguruan ba, gogo eta lantzeko. Eta bestalde bi garapen bide edo ikusten dizkiogu plaza hutsari, ez? Batetik, ba, gaiak edo jorratuko ditu, nolai garapen tematiko bat edo izango du, ez? Ba, kasu honetan tailer honetara bakarkiku hezkuntza, euskara, feminismoa, gaiak, ez? Zeintzuetan ba sakonduko dugun eta aurreikusten diogu baita ere plaza hutsari garapen territorial bat edo, ez? Euskal Herrian zehar esparru batzuetan ba izango du garapen bat, ez? Epe motzean aurreikusten da ba, metropolian, Euskal Metropolian, Bilbo inguruan, ba, bertan ezkerreko independentismoak iruditzen zaigu badauzkala erronka bereziak, ez? Eta merezi duela eta interesantea dela ba, plaza hutsa bertan olabai gorpustea eta artikulatzea olako espazio bat propio metropolia pentsatzeko eta hortik egin beharreko herrigintzan egin beharreko lana bertati bertara pentsatzeko, ez? Eta beste bat aurreikusten da garapen beste garapen bat aurreikusten da Ipar Euskal Herrian, ez? Bertako baita errealitatera egokitzen diren ba hausnarketak egiteko eta herrigintza bertati bertara pentsatzeko. Bueno, eta hori izan da gaur hemen fase bat irekitzen da. Lehen plaza hutsa tailerra da eta nolabait egonkortzen da espazio hau eta hemendik aurrera ba bide bat irekitzen da, ez? Eta ona gaur ekarri ditugun gaiak ez ditugu ekarri, ez da, itausaz edo besterik gabe edo pentsatu gabe, ez? Gaur hemen abiatzen dira ona da, eta dakazkigun gaien inguruan abiatzen dira prozesu batzuk, ja, nolabait badaukatena planifikazio bat, badaukatena helburu batzuk eta gero ikusiko dugunez ja mugarri batzuk ere badauzkatena urrengo hilabetetan nolabait gauzatuko direnak, ez? Eta beraz prozesu horietako bakoitzean nolabait abia puntu bat edo jartzera gatoz gaurko plaza hutsa honetara. Bueno, iazko herrigintza tailerrean ideia nagusi bat edo ekarri genuen, ez? Planteatzen genuen eta da herrigintza ziklo oso emankor batetik gentozela edo Euskal Herrian aurreko ziklo politikoan herrigintza ziklo oso emankor bat gertatu zela, ez? Eta nolabait ziklo horren ondarretan edo geundela eta ezkerri independentismoaren apustetako bat izan beharko litzatekeela ziklo berri baten ziklo berri bat auspotzen saiatzea edo ziklo berri bati pixkat impulsoa edo ematea, ez? Iaztikona mugarri bat gertatu da herri honetan, horrekin zerikusia edo badaukana, ez? Eta bada mugarri hori ba etaren desegitea, ez? Nolabait ziklo politiko bati epilogoa edo idazten dion mugarri importante bat, ziklo bat amaitzeaz aparte edo simbolikoki amaiera hori nolabait kokatzeaz aparte, ba ziklo berri baten perspektiba ere irekitzen diguna eta ziklo berri bat ospotu asmo duen urrats bueno, ba, importante bat gertatu da iaztik ona, ez? Aitza momentu bat. Hori da. Bueno, eta uste dugu mugarri horrek balio digula nolabait arreta jartzeko iragan den ziklo horretan, ez? Eta iaz genekarren ideiari jarraituz, ba uste dugu nolabait kontzientzia bat falta dela herri honetan azkenengo ziklo politiko honetan herri honek egin duenaren inguruan, ez? Edo gertatu den herrigintza zikloaren inguruan, ez? Uste dugu kapital izugarria metatu dela herrigintzari dagokionez azkenengo ziklo politikoan, pentsamentu eta praktika densitate handia garatu duela herri honek herrigintzari dagokionez, eta nolabait aurrera begirako ziklo politikoaren gakoetako asko edo aurrera begira egin beharreko herrigintza lanaren gakoetako asko badaudela ba gure baitan edo egin dugun ziklo horretan, ez? Herri hau gai izan dela premia sozial oinarrizkoei eta zentralei
ba, gizarte ekimenetik edo gizarte antolatuaren ekimenetik erantzuteko, ez? Eta hau ez da guk soilik esaten duen gauza bat, kanpoko ahots ezberdinek hori aitortu dute eta balioan jarri dute, eta iruditzen zaigu askotan gu geu oraindik ba ez gaela horren kontziente, kontzientzia hori ez daukagula eta hori arazo bat dela, ez? Ba nolabait hori, ba interes partidistak eta gainera bueno, ba osnarketak eta herri ikuspegia ba baldintzatzen duten garai hauetan, ba guk geuk nolabait ez izatea perspektiba hori, ba arazo bat ere bihurtzen dela, ez? Hora, interesante iruditzen zaigu pixkate harreta jartzea eta pentsatzea edo zerk nolabait ekarri duen herrigintza ziklo hori, ez? Edo nolabait zer izan den herrigintza ziklo horren erregaia, ez? Esan genezak, ez? Eta erregai horrek zerikusi desente du gurekin, ez? Edo eskerreko independentismoarekin, ez? Bueno, konpontzen bagara honekin, hori da. Hogeigarren mendearen erdi inguruan gertatzen da historiaren askartze fase bat, modernizazioaren jauzi bat, Europan eta Euskal Herrian, eta herri hau gai da jauzi horri edo historiaren askartzen momentu horri erantzun baikor bat emateko, ez? Eta ematen dio erantzun baikor bat, ba, nolabait erantzun ideologiko aurrera zale, berdin zale, utopiko bat, batekin, eta hori ustartuz, ba, euskal identitate nazionalaren defensarekin, ez? Edo nahi bada modu simplifikatuan, ba, independentzia, sozialismoa bi ideia horiek ustartuz, ez? Hori iruditzen zaigu izan dela azken 60 urteetan gertatu den eman den herrigintza ziklo horren nolabait erregaia, ez? Eta erregai horrek iraundu ba, gutxi asko gaur arte, ez? Eta utzi gaitu segurazki ba, modernizazio jauzi berri baten atarian, ez? Aldaketa izugarriak ari dira gertatzen momentu honetan munduan, Europan eta Euskal Herrian, eta segurazki aurkitzen gara ba, historiaren askartze momentu berri baten, ez? Bueno, ba, garak urtezarregunean atera zuen ale hortan, ba, segurazki irakurri bazen duten, eta espazen duten irakurri, ba, gomendagarria dela, ez? Ba, datorren urteko perspektiban ematen ditu hainbat ikuspegi, ez? Ba, gertatzen ari diren aldaketa horien neurria edo adierazten dutenak, ez? Gertatzen ari da modernitate kapitalistaren azelerazio bat eta txoke bat ja gertatzen ari da planetaren muga biofisikoekin, ez? Eta horren ondoriak oso larriak dira eta izango dira datozen urteetan. Gertatzen ari da aberastasunaren konzentrazio bat inoiz gertatu ez dena historian, demokraziaren privatizazio bat, eta hori horrek ekarri duena da, ba, ongizate estatuak desmantelatzen ari direla, eta sistema politikoak edo ba, ari dela sartzen krisi baten ba, azkenengo hamarkadetan ikusi ez duguna, ez? Gertatzen ari da baita ere krisi kultural bat, ez? Merkatuaren eta estatuaren gaineko kontrola galdu duenean jendarteak, herritarrek, ba, horrek sortu du krisi kultural bat, ez? Ta jendea nolabait eusten dio edo eutsi nahi dio ba, identitate batzuei disolbatu ezin diena ba, globalizazioaren kontestuan edo, ez? Eta guzti horrek dakarrena da kaosa, ziurgabetasuna eta arrisku handiko garaiak, ez? Eta bueno, ba, hori uste dut kontzientzia hori ja hartzen ari garela eta oso hurbil ikusten ditugula ba, prozesu batzuk datozen hilabetetan ba, herri hau hurbiletik kolpatuko dituztenak, ez? Bai Espainian eta bai Frantzian, ez? Orduan, bueno, uste duguna da testu inguru horretan oso importantea dela eta premiazkoa zaigula herri gisa antolatzea. Eta urgentziazkoa dela herri ikuspegi bat garatzea eta herri bezala pentsatu eta ekiteaz. Garai historiko honetan gure bizitzen eta lurraldeen gaineko erabakimena da borroka fronte nagusia. Eta hori da ba burujabetza nagusia, ez? Eta uste duguna da herri bezala antolatuz eta euskal burujabetzaren aldeko herri ekimena bizi berritu soilik eman dakiokela garai honi edo krisi aro honi erantzun baikor bat, ez? Eta ez gara ezer berria esaten ari,
Baina, nolait ezker independentismoak historikoki mantendu dituen tesiak eta hipotesi estrategikoak, ba, fase historiko honetan eta momentu historiko honetan, ba, nolait berresten direla eta inoiz baino zentzu handiago hartzen dutela. Eta horretarako ezinbestekoa izango da gizarte zibil antolatuaren edo gizarte antolatuaren ekimena eta nolabait gizarte antolatuak bere gain sentitzea ardura proiektu bat, euskal proiektu bat pentsatu, defendatu eta alde neurriraino egikaritzeko, ez? Eta euskal belaunaldi berri bati dagokiola herrigintza ziklo garaikide bati auspoa ematea. Eta hori, beste batzuen artean, hemen gaudenok ere bagara. Auspo horri eragin eta inertziak apurtu, ez? Aurreko zikloti datozen hainbat inertzia apurtu, eta momentu honetan euskal panoraman eta politika gintzan eta oroar antzematen diren interes klientelista eta partidisten gainetik jarri, ez? Nahiko serio hartzekoa da, herri bezala hainbat eztabaida modu sano eta normalizatuan egiteko dauzkagun arazoa momentu honetan, eta lehen esandakoa, ez? Premiazkoa da herri bezala antolatzea gara historiko honi erantzun baikor bat emateko eta alde neurrian jauzi bat emateko gure proiektu politikoaren helburuetara, ez? Eta hor, kezka bat edo badago, ez? Momentu honetan, interes ezberdinak tarteko, ikuspegi bere gain bat edo herri ikuspegi bat nagusitzeko zailtasunak edo badaudela. Eta dozen kasutan, ekimen hartzeko garaia da eta ausardiaz jokatzeko garaia da guztien partetik, eta baita ezkerreko independentismoaren partetik ere bai, ez? Zergaitik, zalantzarik gabe herri honek estrategia eta ekintza hildo sendoen behar urgentea daukalako premiei erantzuteko eta 21. mende globalizatuak jartzen dizkigun erronka kolosalei modu on baten emateko eta gure lurraldeen biziraupena bermatzeko eta pertsonen eta herritarren bizitza duina bermatzeko, ez? Eta horretarako ezkerreko independentismoen arnasa edo ospoa ezinbestekoa da, ez? Eta herrigintzarako sena birsortzeak edo izan beharko luke eta izan beharko da eta izango da ezkerreko independentismoaren lehentasunen agendan goialdean dagoen zerbait, ez? Uste dugu ezkerreko independentismoa zerbait baldin bada, zerbait izan bada herri honetan, izan dela herrigintzaren espresio oso ezberdinetan ibili den komunitate soziopolitiko zabal bat, ez? Gure kultura politikoak asko daukala hortik, ez? Herrigintza zen hori badagoela gure kultura politikoaren ADN-ean, ez? Eta herri honek behar duela ezkerreko independentismoaren arnasa esparru guztietan, ez? Eta guri badagokigula gaitzea, trebatzea, ikuspegiak berritzea eta egin beharreko ekarpena egiteko gure buruak prestatzea, ez? Eta horretarako hain justu antolatu da espazio hau, ez? Izan nahi duena, lehen esan bezala, elkargune bat edo topagune bat, kolektiboa, horizontala, ezkerreko independentismoa den komunitate soziopolitiko zabalaren txat, esan dagoa, ez? Garai historiko honetan, dauzkagun erronken konsientzia hartu eta gure burua prestatzeko egin behar dugun lan politiko horretarako, ez? Hori esan da, orain Jonek pixka eta azalduko du tailer honetan zer egingo dugun, pixka planteatu diren talde ezberdinak zer diren eta ze helbururekin pixka egingo diren ariketak gaurko gunean. Esteri gabe, ondo pasa, aforbetxatu, ikasi, asko eta animo.